Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak. Une hau aprobetxatu nahi dut, Usurbilko odol-emaileen elkartearen izenean ondorengoei eskerrak emateko. Usurbilko udalari, urteko laguntzagatik eta alkateari etortzagatik, Aipuru Akintegiari, Alkartasuna Kooperatibari eta Donostiako delegazioari. Ezin ahaztu gure herrietan hainbat ekintzetan laguntzen duten herritarrak, kartelak jartzen, jakiak edo odol-ematen lekuak prestatzen eta bat. Eta batez ere, inork ordezkatu ezin dituen laguntzaile garrantzitsuenei, zuei odol-emaile zareten hori. Mila esker eta eguneguna pasa dezagula denok. Eta ezer baino lehen eskerrak eman nahi dizkizuet Usurbilko delegazioari eta gainerakoei ekitaldi honetara gonbidatzeagatik. Eta nola ez, eskerrak emanez jarraitu behar dut, derrigorrean gainera, eskerrak hainbeste eskaintzagatik eta emateagatik. Zuek bezalako odol-emaileengatik bizi bai dira asko. Edota bizi gaitezke asko. Izan ere nortaki, gutako bakoitzak zepatu daukagun edo nolakoa izango dugun biharko eguna. Nik oso gustokoa dut Eduardo Galeano idazle uruguaiarraren honako esaldi hau. Jende txiki asko, leku txikietan, gauza txikiak egiten mundu alda dezakete. Nirekin daramadan lelo horietakoa da, nire bizi jardun eta bizi politikoa zirpristentzen duen filosofia eta praxia. Eta nik uste dut zuek, odol-emaileok, horixe bera egiten duzuela. Seguru nago, ez dagoela mundu honetan hau baino ekintza solidariagorik eta gainera eraginkorragorik. Izan ere irakurri dudanez, odol-emate bakoitza 3 bizitza gehiago dira.